sortzen dira hau. Taula periodikoa, denok ezagutzu duzu, ezta? Aurten da gainera taula periodikoen urtea. Zenbat elementu daude taula periodikoan? Hortxe ipini dizuet gutxi gora bera numero bat, oinez esan hogei. Begira zazue, zer dagoen hor? 92 dago hor. Bueno, zenbat daude? Zenbat? 18, hoxia, ondo bilzea hor. Gaur egun 18 zautze ditugu. Baina hauek dira alegia naturalak. Hau da, prozesu naturaletan eta naturaletan zate duena da gizakiaren eraginik gabe sortutako nukleoa bakarrik dira 92. Lur planetatik baldin bazoaztera eta harakatu dute duzu uniberso osoan zein elementu dauden ikutuko duzu bakarrik ez 92, 91. Teknezio ez dagoelako, teknezio ere elementu artifiziala baita, sortutako, horreti eduko izen hori, teknikaz sortutako elementua da. Eta teknezioa edozein ospitaletan, onkologikoen eta erabilia da gaur egun. Hori ere unibertsoan ez dago, baina beste guztia badaude. Bueno, hauek sortzen dira nonbait hiru modu diferentetan. Esan dezagun txikienak, hemen nukleo, protoi gutxi dituztenak, batetik laura, Oie, sortzen dira nukleosentizi goiztiarra mekanismo honetan. Oantxa esango izu ezer den hori. Gero dator, izarretango nukleosintesia, izarren barruan gertatzen dena, eta orain hemen puskat handixiagoak sintezitatzen baitira. Berilioa, hau da, 4 protoi duenetik, burdinaraino, 26 protoi duen elementuraino. Eta hori izarretan gertatzen da. Eta hor, stop! Hortik aurrea ezin daiteke gehiago sintezitu izarretan. Ez dago energia neko, ontsa esango dizuet hori zer den, ez pentsa. Bueno, gero dago beste fase bat, eta da leherketetango nukleosentia da. Energia gehiago behar da, eta orduan hortako zeiten dugu, hemen eta nun nahi, leherketak egin, eta leherketa horren energia aprobetxatu sintezia hori egiteko. Izango dizuez zein leherketa diran horiek, eta denok esan duzu, koño, hori ere, eta gaurko albistegietako elementu baitira leherketa hauek ontsikuziko zuen bezala. Bale, orduan, pentsa zazue, zu edukezutela zure alboan orain, beraz, nukleoak, protoiak eta neutroiak. Akordo? Orduan, lehenengo, zate dizuet, esan dizuetan bezala, holaxe, sintezitatzen direan lehenengoak. Hau da, gaz fasean, uniberso handikan ez dago ez materia formatua ezarrez, daude protoiak eta neutroiak hor, nonbait espazio zabalean. Espazio oso murritza zen garai hartan eta temperatura oso altua ere, 1000 milioi gradu kelvinetakoa gutxi gora bera. Baina, bueno, hala zen unibersoa. Orduan hauek, ikustu duzuen, hemen daukezute protoi bat eta neutroi bat, honi deuteriona esaten zaio, neutroi hori egungo espalitzor, hori izango litzateke hidrogenoa. Hidrogenoa dauka protoi bat eta kitxo. Ari gehitu ezkero neutroi bat, hor da hon espezia deuterioa da. Deu, bi, ez? Eta beste bat gehituko banio, beste neutroi bat nola izango litzateke? Baina tritio, ez? Latinez tri da tritio. Pentsa, oso kreatiboak ere esti izenak ipintzen hauek. Bueno, hau entxeak ezute tritioa. Bi hauek, izan ere, fusinatu indaitezke elkarren ondoan jartzen baldin badira oso temperatura aldutan eta presio txikian, hori zen uniberso goiztiarraren baldintzak. Ero, kondizioak, oso temperatura altua zegoen eta unibersoa oso txikia zen, jaio berria zelako. D'akordo? Bueno, hemen gertatzen da fusioa. Eta fusio honen ondoria zein da? Alde batetik helioa, oain ikustu duzu, hemen daudela bi protoi, hemen dagoen protoi hori. Eta hori, orain biak elkartu egin baitira, bi neutroi ere itxatxi egin dira bertara, hori izango litzateke gure helionaren nukleoa, eta bestaldeik, hemen sobratzen zaigun neutroi hori atera egiten da, beste zerbaiteako erabilia gero izango baita, eta importantena, energia emateigu. Bueno, hemen erakuitzen duzuen hau, egunero ikusten duzuen zerbait da. Bueno, hilabete honetan ez duzu ikusi. Hemen inok ez du ikusi, Horia, eguzkian gertatzen den erreakzioa. Bale? Eguzkian, hidrogenotik, deuterio tartititik, elementu hidrogenortarrotatik helioa sortzen da. Hori da gertatzen den fusio nuklearra izan ere eguzkian. Eta horretik alegia, hor zuek ikusten duzuen horiek dira energiaren igorketa horiek. Hoxea eguzkia. Bale? Bueno, urrengo urratsa. Urrengo urratsa da, izarretan gertatzen dena. Claro, ja,
nukleotik aurrera, litioro, beriliotik aurrera joateko, gas fasean ezin daiteke egin zeren eta, alegia, pentsa zazue. Bi partikula horietariko talka egite dutenean, hori daukaten erdibizitza askoz motzagoa da, beraien arteko denpora elkarren artean gerturatu daitezen baino. Eta orduan, klaro, ezin dira gerturatu, ez dutelako astirik, eta orduan bera sintesia ez da ematen. Zein behar dautarako? Konprimatu gehiago. Nola egiten da hori? Izarretan egiten da. Izarretan zer dago? Gravitatea materia erakarri egiten baitu, eta orduan erakarri dagoenez, gertuago dago, astia, beraz, orain, askoz, distantzia motzetagotan daude, eta errezago elkartuko baitira. Hoietxe ira, mingutxe gora era, ipini izkizudan erreazioak, eta aurreneko duela 2 urteko neritzaldian, detaile hondiekin eman dizkizuen, hamen ikustu duzu ez, azten izamen helioarekin, eta karbonari egitzen zaio, oxigenoa lortzeko, oxigenoa berriz helio hartzen du, neonak hartzen du, magnesioa, eta abar. Eta horrela joaten gara, izarretan, sintetizatzen beste guztiak burdinera iritsa. Eta burdinean hor ja geratu egiten da elementuen nukleoien sintezia. Ez dagolako joa energia nahikorik beste halako bat itxatzi ahal izateko hor. Hor ja repulsio handia da, karga oso handia daukate, eta orduan hor beraiek nonbait disoziatu egingo baitira beste zerbait jartzen espaldin badugu. Orduan hor txaukagu izarretan burdinean geratu egiten dela sintezia. Eta oantxe denoko batzuzuela, klaro, niri esan diate planeta lurraren esate bateko nukleoa burdina dela, ez? Horreati da, zen ere, hori da izar bat ja ostu egin zena, eta orduan nukleoan zuena, nukleoan geratu zaio. Eta zer da? Burdina. Hoxea ba. Oain datora hemen espektakularraren. Nondik, nola jarraiturri gaurrea? Hau da gutxi gora bera, esan dizuedan errepaso bat, ikustu duzue, hau da izar bat, eta izar honetan geruzaka, ikustu duzue, zein elementu sintezitatu egiten diren. Zein elementu, hemen zatea, burning hori da R egiten diren bestea sintezitatu izateko. Hemen kanpoan esate baterako hidrogenoa daukagu, R egiten da hidrogenoa, eta orduan helioa sortzen da, astunagoa da, orduan berago dago. Berago, gerturatu egiten da zentrurago, zen eta gravitatea alegia zentrura erakarri egiten baitu elementu horiek, ez? Holaxe, ikatza, oxigenoa, neona, magnesioa, silikona, burdina iritsi arte. Eta hori dira normalean izarren estrukturak. Besteak, alegia, hortik aurrera, burdinetik uraniora arte, 26 protoi, 82 izan arte, denak sintezitatu egiten dira modu honetan. Eta daia, leherketango nukleosintezia. Hemen, hau da, artista baten irudia, ez da benetan argazki bat egin, ezik eta artista batek egin duen beraren irudikapena, nolako izango litzateken supernovaren leherketa bat. Supernova da, hain zuzen ere, izar bat zeinek gravitatez txikia egin den nahikoa, eta orduan, txikia egiten den hortan, energia oso handia konzentratu egiten zaio oso espazio txikian, eta orduan, globo bat bezala zuek egiten baldin bozu horrela, sakatu, are egiten du estanda, ez? Bentxe, gauza bera gertatzen da, estanda egiten du. Baina estanda horrek ikaragarriek izaten baitira, zen eta estanda egiten dituzten izarroiek izate dute supernova izateko noski, eguzkiaren masaren alako 25. Osea, 25 aldiz handiagoak dira eguzkia baino. Eta estanda egiten dute. Horrateatzen den energia sekulakoa da, kristonetarikoa. Eta energia horrekin sintezitatu egiten dira beste elementu guztiak. Elementu astunak esaten dugu bezala, burdinetik uraniora dauden horiek. Baina hemen bi fenomeno daude. Alde batetik hemen ikustu duzu supernova leherketa honetan, hemen, klaro, neutroien dentsitatea oraindikan ez da handia, eta ontsi ikusiko duzu handia zer den esango dizuet, eta hemen, gainera laburki gertatzen da, 10 segundu batetik 10 segundura bitartean gertatzen da leherketa hori, eta ordan, naiz eta oso gertakizun violentoak izan, oso laburrak dira. Eta ordan, normalean, elementu guztia sintezitu izateko hastia espaitio ematen.
Baina badago beste mekanismo bat. Eta beste mekanismoa zera da. Supernoven leherketa honetan sortzen dira beste izar batzuk. Eta izarroiek bakarrik daukate neutroiak. Neutroi izarrak dira. Bueno, bi alako neutroi izarrak bata bestearen inguruan jirabueltaka jartzen diranean, horiek deitzen zaie pulsar. Pulsar zeati da pulsar? Nire izena hori, nondi atorkion hori pulsar. Pulsoak emititzen dituztelako. Eta hori denoak izute, ez? Hau da, zue jartzazue holako zoka baten punta muturrean harrikoskor bat, eta egizue horrela. Zeza atateatze horrek. Zuf, zuf, zuf. Horiek gauza bera ite dute. Hau da, hori entzun egin daiteke. Jocelyn Bailek, alegia, izan zen lehenengoa duela 30 bat urte, horrelako bat entzun egin zuna. Pulsarren zarata hori, da soinu hori. Eta hori aurkikuntza horren gatik, beraren tesi zuzendaria eman zioten Nobel saria. Arrau, Iñaki, hori itzegin nahi gertako, Yes! Bueno, balaxe da, hori gertatu zen. Vale? Pulsarren aurkikuntza emakume batek egin zuen, eta Nobel saria eman zioten bere tesi zuzendariari. Injustizia galanta, vale? Bueno, pulsarroiek alegia ere bi izar handi horien neutroizkoak energia, jirabueltak aridea bata besteen inguruan, txoke egin dezakete ere bai. Eta txoke egiten dutenean, orduan gertatzen dira, unibertsoan gaur egun ezagutzen ditugun, ez da diren, baina ezagutzen diren, guk ezagutzen ditugun, gertakizun biolentoenak. Hau da, bi pulsar txoke dituenean, bi pulsarroiek generatu ditu dute zulo beltz bat. Eta izan ere, hor ateratzen den energiarekin bat, eta bigarrena, neutroi densidade sekulakoa dagoela, neutroiez egin daude horiek, eta gainera jirabueltak ari direnez, denpora nahikoa daukate, beraz beste elementu guztia sintezitatu egin daitezen, hor sortu egiten baitira elementu gehienek. Hori gutxi gora bera dago irudikatuta hemen. Hemen, dokan itrastoa. Ikustu duzue, hor bat, eta den beste bat. Hau, ez txuri hori. Hau, gorriska hori eta beste hori. Horietxe iran neutroizko izarroiek. Jirabueltak ari dira, argazkia da, orduan alako batean atzatzen dena, argazki benetakoa da, Hubble teleskopioekin ataratakoa. Eta orduan, izan ere, hemendik, bi horiek txoke itetenean, sortzen dira dudan beste elementu guztiak. Eta beste gauza bat ere bai. Entzun duzue, gravitazio inak, ez? Ondas gravitazionales entzun duzue, iasko Nobel saria izan zen hori. Pulsarren txoke horietatik alegia gertatzen dira, sortzen dira, izan ere, gravitazio uin horiek. Hain bortitza dira horiek, hain energia handia dute, espazioa bera ere deformatu egiten dutela energia hain handia duten gertakizun horiek. Deformazio hori uinen bitartez transmititu egiten dira, eta iaz, neurtu egin zuten lehenengo aldiz, halako zulo beltz bat sortu zuen bi pulsarren arteko txokeak eragindako gravitazio uinak. Kasu hontan, etzen emakumirik egon, eta Nobel saria berriz ere 3 gizonentzako joan zen. Baina gutxienez, etzen bekarioak lana egin, eta gero tesi zuzendariari Nobel saria eman. Hori da bitxikeria. Baina mentxe alako prozesutan gertatzen baitira beste sintesi guzti horiek. Hori gehi beste bat. Eta beste azkenengo hau da, izan ere, neutroi harrapaketa geldoa deitzen den fenomeno honetan, hemen ere izarren deitzen den adar erraldoia sintetikoan, hau da, izarrak sartu egiten diranean ere, orduan beraiek hasi egiten dira, energia ez dutelako nahikoa, itzali egiten baitira, orduan materia, nonbait emititzen esan dezagun. Horiek gertatu egiten zaio horrelako geruza moduko bat, halo moduko bat, izarroien inguruan, eta horietan ere, izan ere,
energia handia baitaukate, alde batetik, eta neutroi ere densitate nahikoa, eta orduan gainera hauek asko ireten badute, 1000 urte gutxi gura bera, estimatu egiten da, hauek denak difunditu arte espazioan zehar, hor ere gertatzen baitira, beste, esan diduen bezala, sintesia nukleoena burdinetik ezita uraniora arte. Bale? Bueno, hori da, gutxi gora bera, errepasoa duela 2 urte emandako hitzaldiaren. Denoko batzen zaete, eta denok zaete bain gutxi gora bera honekin batez. Bale, hoxe da, azkenean, gure unibertso honetan ematen diren elementuen abundantzia erlatiboa dago hemen, Relatiboa, pentsatu, zau da, hidrogenoa dela bat, amitxak zute eskala logaritmikoa hori, 10 berretzailetan dago, potentzietan ipinita dago, eta hemen daude, zeintzu diren elementuak. Hemen karga atomiko ipintzen dut, orduan ikustu zuela 92 uranioa, bat da hidrogenoa, eta hemen dago gure interesantea, dago wolframioa, hemen txez, berroita. Eskudu ikusten, bai, hemen dago, hafnioen paria honek, hor txago ere. Ikustu duzu zein den gutxi gora bera abundantzia hori. Logikoa denez, zenbat eta masa nuklearra, hau da, protoi gehiago izan nukleoan orduan eta gutxiago dago. Noski, horiek ere lana izan dutelako hortara iristen, sintezitzatzeko, ikustu zen hori joera, hortik urbiltu behar duzuena. Eta horia unibertsoan dagoena, bale. Eta lur planetan dagoena, bueno, hemen ekarri zuetau berriz esateko, klaro, oin gaudela guk hemen atomoa sortu dira, eta orain, banoa sortzera, izarrak ero planetak. Eta orduan sortu egiten dira atomo horiek agregazioz, hori astronomoek, astrologoek ez dakit, astrologoak ez da nola ze hizkuntza hauetan, baina astronomoek deitzen diote prozesu honeri akrezioa. Accretion, eta nik esan dugu agregazioa dena, baina akrezio deitzen diote, eta orduan da atomoa, gero materia, bildu egiten dela, elkartu egiten dela gravitatearen poderioz, ero haren eraginez, bale? Orduan, pentsatzen zu, atomoa bagen euskan, eta hori guain, juntau egiten dira gravitateagatik, ez? Indar gravitazionala beti da erakargarria, erakarkorra, eta orduan, horrek, nonbait, bildu egiten du, unibertsoan barraietuta dauden horiek, zen eta distantzia honditan ere, indarra ez da zero, bat zati erre berbiren bezala doa, baina infinituan ere ez da zero. Bueno, infinituan bai, baina infinitu tipuzka gertuago ez. De akordo? Bueno, orduan, planeta gola sortu dira, eta hementxe sorpresa. Eta sorpresa zein da, alegia, nik lehen erakutsi dizuedan, abundantzia lurra planetan ez dagoela, diferentea da. Egatu zait, gehiago dagoela, rubidio, hemen dago rubidio, rodio, paladio, teluro, esate bateako oxigenoa, silizioa, eta karbonoa gutxia. Hau, ez da horrela, hemen dago nonbait elementu batzuk hemen, beste elementu batzuk hemen, eta beste elementu batzuk hor. Orduan hemen gaude dira metalak deitzen direnak, hemen dauzkadana gola moratuan ero, hauetxek, hori dira metal preziatuak, alegia preziatuak, presio handia dutelako dira, batez ere, horregatik, eta ero beste guztiak blue honetan, gorriak hemen daude hauek, eta blue hortan dira, rarez, horia lur arraroa deitzen dienak. Orduan, klaro, gure planetan dauden metalak, espaldin badute unibertsoan dagoen abundantzia relatibo guztia da planeta sortzerakoan beste fenomenu bat gehiago gertatu dela, ez? Planeta, unibertsoa sortu eta beste zerbait gertatu zaigu. Zer da gertatu zaiguna? Gertatu dena da hain zuzen beste fenomenu hau. Eta beste fenomenu hau ditzen zaio kataklizmoa, kataklizmo kosmikoak. Izan ere, hau da, planetak, sortu egiten diranean, orduan unibertso goiztiarrean ez dago gaur egun daukagun ordena. Izan ere, Galileo sortu izango balitz garai hartan, unibertso goiztiarrean, orduan, luke inolako problemarik izango Eliza Santuarekin. Baina, klaro, bera sortu zen ja unibertsoa ordenatua zegoen, eta orduan ordena hori zen, alegia gure Eliza Santuari gustatu ez zitzaiona. Eta ia akatu egiten dute horregatik. Bale?
Bueno, unibertso guzti horretan hori zegoen sekulako anabasa. Eta meteoritoak eta asteroideak non nahi. Eta orduan txokeak gertatzen ziren non nahitik. Claro, orduan txoke hauetan, haizuen ere, haue metalak eraman zituzten gure lur planetara. Proportzio handiagoan besteak zeukana baino. Bueno, eta orduan bat dago alegia, olako txoke handi bat gertatu zena eta hau dokumentatuta dagoia, zientifikoki inorketzuen ikusi, eta hori da teia deitutako asteroide bat, eta hori da eskerrekoa. Ez txikia, handia. Martitzen tamaina zuena lurrarekin egin zuen txoke, baina heads on. Ez da glow by, esaten da bezala. Ez zuen, bilarrean betzatzen zuen bi bola, bata bestean horla jotzen zuena. Ez jo eta atera horrela. Baizik eta heads on izan zuen txoke hori. Hori dokumentatuta dago. Eta orduan, hemendik sortu zena, txoke hortatik sortu zena, izan zen lurra eta ilargia. Lehen zegoen teia izeneko asteroide hori, martitzen tamainokoa zuena, lurra, protolurra hor ere bazegoen, elkarrekin egin zuten txoke galantori, eta hortik sortu zen lurra eta ilargia. Horregatik gaur egun ja dokumentatuta dago lurra eta ilargiaren konposizio kimikoa berdin-berdina dela. Iguala, isotopo berdin-berdina daude lurrean eta ilargian. Hori da. Baina importantea zer da? Alegia, txoke honetan sortutako energia handi horregatik, izan ere, elementu berriak sortu zirela, elementu astunak sortu ziren, eta esate baterako, alako txoke honetatik estimatu egiten da, gaur egun lurra planetan dagoen urrea esate baterako gehiena, hor sortu zela. Eta ez lehenago. Hau da, paliatu intzuela, izan ere hor zeuden elementu ez astunak, energia hori, elementu astunak sortu ahal izateko. Gaur ikusi dut beste artikulu bat non, esate duten, meteorito bat aurkitu dutela, zeinek duen lurraren tamainoa gutxi gora bera, eta dena da, ia dena urrezkoa. Eta hori artikulu zientifikoan ez zegoen ez, baina alboan zegoen rolako beste komentari batean, zegoen ipinita hori, gaur egun eurotan jarriko baginu, horren prezio izango litzateke 10,28 euro. Eta ez kontua zen baden hori. Alegia, banatu ingo balute diru hori, gaur egun lurrean bizi garenon guztion artean, bakoitzari 2 milioitik gora euro tokatuko litzaiguke. Osea, goierri bale jontaikoek, koete bat zeitxoan asmau eta guazen asteroide horren bila. Hori harrapatzen baldin badugu, sekulako indiauta. Hori kuriosidadea da, Bueno, orduan hau da kontua. Orduan, badakigu zergatik unibertsoan dagoen elementuen abundantzia eta lurra planetan dauena diferenteak diren. Eta diferentea izan ere, akrezio periodo horretan, gure eguzki sistema antolatzen edizien bitartean, hor asteroideen bombardaketa izan zuen, eta lurrak, ez beste planeta, baina bai lurrak, izan beste, esan dezagun nolako enkontronazo handi hori teia izeneko martitz tamainoa duen asteroidearekin. Bueno, urrengo elementua da, tamentxe ator historia. Ordan ja badaukagu gure wolframioa lurran. Eta non dazten da hemen historia? Hemen txedatorro hain historia poliziakoa. Eta hau da espioitza uza. Eta espioitza hau azten da, hain zuzen ere, fenomeno honekin, Carlos Hirugarrena. Hementxe daugezute, hau jaio zen Madrilen, urtarrilaren 20an, 1716an. Gutxo gora hartzazue, zenbaki hauek buruan, 1700 hor da gure historia horte gertatzen da dena. Bueno, hil zen edo, Emaztia Maria Amalia hori datua dira, Maria Amalia Sasoniakoa, Zamela Carlos Laugarrena, urrengo Espainiako errege izan zena, Fernando Lehenengoa, eta ondorengo urlegia esan dizuet, Carlos Laugarrena izan zen. Honek, elementu honek zaukan, problema bat, horrekin. Hori da, Carron, hirian, Eskozian baitago hori, Glasgow eta aldeantziz. Edinburgh eta Glasgowren artean, antxe, fabrika bat. Eta fabrika hortan egite zituzten kanoi hauek.
Eta kainoi hauek, gerran asko sobeak ziren, Carlos hirugarren honen armadak zituen apaino. Hau da, horren bombak, proiektilak jaurti bite zituzten luzeago bestea baino. Eta orduan, itsas armada espainolak ez zuen zer eginik Britaniar itsas armadarekin, beti galdu dute zuten. Distantzia nahikoa jarrita, ari bota tirua, jo iten zuen honek, eta bestea hondik genetzen erdibidean gehatzen zen. Orduan, arretzaren zeinik. Eta problema hori zen, nola soluzionatu hori? Bueno, hemen dator euskaldunen konplota. Sinistu ala ez egila da. Eta ni sinesten ez dudana da, hor goierriko inorretzagoeleik. Hori da, zaila iten zaituri sinistea. Eta taunderrik ere, hori indikan zailago da, sinistea. Lehenengo euskalduna gure historia honetan, karran amintxe haukezute, esan dizuet, hor dago, amintxe Glasgow, Edinburgh, Glasgow hemen dago, eta Edinburgh beste aldean, ikusi? Erdian gutxi gora bera, karron hor dago, jakin zazuen zegoen karron, eta hor zegoen itsas armada Britaniarraren kainoi fabrika. De acuerdo? Importantea hori bai gora zazuen, Eskozian zegoela, hain zuzen ere, karron hori. Bueno, hau da, gure Carlos hirugarrenaren itsas armadako idazkari orokorra, batzuk esatute ministroa, baina nik uste dut dokumentotan eta harakatu dituan dokumentotan idazkari orokorra, ez da ditu oso ondo zeden idazkari orokorra, baina bueno, oso importante omen zen, ikustu duzu zen olako jaskera duen eta malaletxe aurpegiare bai, orduan oso importante izango zen gure hau. Hau zen alegia tuterako, amentxe ikustu duzuen, lehenengo euskalduna hemen dago. Bueno, uponik horik ez dago hemen ez, eskerrak. Eta, importantea hauxe da alegia. Honek jabetua zegoela problema horri buruz. Eta beak esaten zuen, hemen daukagu problema zientifiko bat. Izan ere, ez dakigula gure kainoiak, gure burdina altzairua ondo egiten. Zerbait falta zaigu metalurgian. Eta orduan, honek zer egin zuen? Zekitenei galdetu. Gure haitxa beti izate ditori, izeme galdetu dakixen nahi, kontuz, horrekin. Bueno, honek ere dakienari galdetu zion. Eta galdetu zion alegia elementu honi. Hau da, Almirante Mazarredo. Deno Bilbon goatzen zaite, Avenida Mazarredo handago. Hau gati da, ez du bezezik. Hau zen, itsas armadoko almirantea, Bilbotarra, ez duzu, bigarren euskal. Eta ara nolako gutune jatzen zion gure armadako idazkariak Mazaderrori. Hau isilpeiko izan zen, dana sekreto ikustu duzu, hemen ja espioen artean gabiltz, eta oso kuriosoa zerra esaten zuen. Irakurtzen baldin baduzu, ala esateo, con la mayor reserva, como merece el asunto que nos hace confiar de su celo, amor por el buen servicio al rey, le escribo esta para que medite vuestra merced cómo podríamos conseguir de Vizcaya y de otra parte 1 o 2 hombres hábiles capaces para que figurándose irse de España pudiesen introducirse como jornaleros o de otro modo en las fábricas de artillería de Carron. Koatzen zatean, Hori, ministro batek esan dako hori. Observar y aprender allí todo lo que conduce a la fábrica de artillería, así pues le encomiendo buscar hombres ya algo instruidos en las mezclas de las menas y su beneficio para las fundiciones de hierro. Es de su de hierro no lo da bueno, Hombres no vulgares, que supiesen hacer bien su papel, disimular y aprovecharse para su tiempo venirse con la instrucción necesaria al logro que tanto importa. Eta mentxe hau lehenengo gauza kuriosoa, agur. Ezate dio, tuterar batek, bilbotar bati. Txoan ez euskera batzekien garai hartan. Y pásele vuestra merced, su estimado Castejón. Bueno, amentxe hauka, izan ere desafioa gure Almirante Mazarredok, zeiba. Eta honez egiten zuen, lehen bezala, dakienari galdetu honek ere bai. Nori galdetu zion? Xabier Mariba Muniberi. Hau da, Peñafloridako kontea. Eta mintxeak ez dute ikusita, non jaiez, non, eta gero non hil zen, bergan ez genuen akabatu, bertan, en fin, ondo tratatzen dugu jendean, ez eta asko itxerra izan, ez genuen akabatu, hil egin zen berez, Akordo, 1783an eta 1785an hil zen Xabier Maria de Munibe. Honek zer egin zuen? Honek, hain zuzen ere, sortu egin zuen Real Sociedad Vasconga Amigos del País honek. Eta hau zen, hain zuzen ere, elkarte zientifiko bat, metalurgian eta kimikan adituak zeudenak. Eta orduan honi eman zionen kargua, alegia, aurkitzeko besteak eskatzen zizkion hombres instruidos horiek. Eta ara non topatu zuen,
gure laun hau, Juan Jose Eluyar. Hau jaioa zen Logroñon, bere aita Donibane Luitzunekoa zen zirujaua eta Logroñora gero joan izan ziren bizi izatera. 1780an jaioa eta 1786an hilda Bogotan, Kolonbian hil zen. Hango bertako mehatzako ingeniero jefero garai hartan izan zitekeena zelako alegia hil zenean. Bueno, badoaz oain, presentatu izuet hemen zintzu diren gure espiak eta zer lan egin behar duten. Bale ba. Orduan, hauxe izan zen Juan Jose de Eluyarri eman zioten aginduak, bere espio hitza lan egiteko. Ikustu duzu hemen daude, ez ditut nola esan nola markau, baina daude 13 agindu. Bi bakarrik, hola, markatu ditut interesanteak dian ezela. Bueno, lehenengo ikustu duzu, bidaiaren benetako helburua isilpean gorde eta egindako zina gogoan eduki hori lehenengo egundi ematen zaina. Baina hemen dago bat oso interesantea, esate zio, Paristik ahalik eta laburren egon. Parisen ahalik eta laburrek egon. Helburua betetzako liburu interesgarriak erosteko baino ez. Kuriosoa da, esate daizu, irozen liburuak instruitu zaitez, irakurrazazuzuk ere. Eta ez bakarrik interneteko notizia, beste zerbait ere, liburuak irakurritzazu, gara gertan izan zioten. Beste bat ere badago hemen gero ikusiko oso importanteena eta da legi hau. Parisen 3 euskaldunekin elkartu zaitez. Eta hori izan ziren Juan Bautista Porcel, Antonio Munibe eta Xavier Egia. Horiekin egin zazu kontaktua. Hori egin zuen, zergatik? Bueno, zen eta beste agindua zen Eskozian ikusitakoaren berri eman behar zuen. Parisko lagunen bati, alegia hauetariko bati, beak aukeratu behar zuen nor, alemanez idatzitako eskutitzetan tarteka euskerazko esaldiak sartuz. Eta haiek bilduz jakingo zuten adierazi nahi zuena. Interesantea dau, euskera erabili izan dela lehenengo aldiz historian, bigarren uste izan zela bigarren mundu gerran, baina lehenengo aldiz historian espio hitza lenguaia bezala, kode bat bezala. Hau ez dago enigma desifratuko duenik. Hemen jartzen da gure Alan Turing hau desifratzea eta ez zuen lortuko. Seguro, ez gaina bergatarra izan dero, hango euskeria ikasiko alu, ero idatziko alu hangoan, ez da tandorrak ere lukete ulertuko. Hori olatxea eta. Ordan ikustu duzu, ze trama zegoen hemen, ez? Beha joan bertzenara, anik ezetakoak, idatzi alemanez alako txorakeria batzuk, eta tartean euskerazko esaldiak ipini. Ordan zegoen besteak, jasotzen zuen agutunak hartu, euskarazko esaldi horiek ipini, bata bestean ondoren, eta han zegoen berak helerazi nahi zuen mezua. Hau dena dokumentatuta dago, eta inork dokumentua nahi baldin badukuzu, amintxeak liburu bat, Pellón eta Romanek idatzitakoa, La Vascongada en Ministerio de la Marina, Real Sociedad Vascongada Amigos del País, argitaratuta, edo beste artikulu honetan ere bai, hau da Bulletin History of Chemistry, eta Leon Cassel eta Rebecca Stonek idatzi zuten hori urte berean ere bai. Oso interesantea da ze aginduk eta eman zizkioten hori. Bueno, orduan, honek, ikustu zu horra agindutorek bazen, alegia behar zuen Friburg horretara, izan ere mina eskola importantena, garaiko mina eskola, unibertsitate importanteena zegoen bertan, eta gara joan behar zuen ikastera. Friburg gaur egun horrelako zerbait da, baina gutxi gora bera garai hartan etzen oso aparte biliko. Desde luego etzen egongo eskotxe hauek hor, agian beste batzuk egongo ziren, baina ez horiek, baina oso aparte etzen biliko. Bueno, zergatik hori, hementxe ipini dizuet hori Friburg non dagoen. Eta Friburg dago Alemanian, Saxonia partean, hementxe ikustu ze, hau da Txekia orain, Txek Republika, hemen dago Praga, hementxe dago ezute gero Leipzig, Alemanian, Polonia hemen dago, Bavaria hemen dago, Munich eta Puskatu nutzago, ikustu duzuenez, ez? Eta hemen dago Dresden eta Chemnitz artean dago Friburg, horrela joan behar zuten. Eta zeretik hori, zeren eta Saxonia garai hartan zen Europan mehatzarik handienak eta aurreratuenak zegoen lurraldea. Mehatza horiek zeuden gehienak hementxe. Hartzen baldin mozu hemen lerro bat, Dresden eta Friburg eta egin horrelako bera, hau da Txekia arautz, hau da Bohemia da parte hau, hemen inguruan zeuden mehatza horiek. Eta horregatik zeukaten ikerketa,
ikasketa zentro bat oso importantea, hain zuzen ere Fribourg hiri horretan. Gaur egun oraindik hor dago, eta hoxe da gaur egun daukan itxura. Garai hartan agian ez dakit hain zea izango denik, kotxe hauek etzian egongo seguru, baina agian etxe hori beroi izan zitekeen garai hartako ere bai, baldin eta Bigarren Mundu Gerran aliatuek ez bazuten hau bombardatu eta guztiz txikitu. Goraz dezazue, justo honen alboan zegoen Dresden beste hiri hori, eta Dresden txikitu inzuten, errautzetara bihurtu arte. Eta honen berririk ez dakit, ez da nola izan zen hemengo gerra eta bar. Baina, antzeako zerbait izan daiteke. Ez bakarrik hemen, honekin gure Juan Jose etzen gehatu posik, eta zen zuen, hondikan beste salto bat egin behar dut nire instrukzio akademikoan. Eta hartako joan zen Uppsalara. Eta Uppsalako unibertsitatea, nik uste dut horrelako zerbait topatu zuela, hemen izetzu ez zer den Fribourg hori, horrelako zerbait, antzerako zerbait izango da, garai hartako unibertsitatea baita hau, eta horrelako itxurako zerbait. Eta hemendik egin behar zuen salto alegia, Karronera, Eskoziara. Lehen esan duzuen bezala, aginduetan jarrita zuen bezala, berak alemanez hitz egin behar zuen, inork ez ezan asmotxarrik hartu. Tardan alemana bezala aurkeztu behar zuen bere burua, aurretik noski, Friburren ondo ikazia zeukan honek alemana. Baina hemen gertatu zen oain beste ezuste bat. Eta ezuste hori izan zen alegia hau. Bersailezko armistizioa. Baina ez Bigarren Gerra Mundukoa, ez lehenengo Gerra Mundukoa, baizik eta lehenagokoa. 1773an. Hor, Versaillesco horretan non estatu batuak sortu ziren, reconoce independencia Estados Unidos de América, hor sortu ziren alegia estatu batuak, garai hartan, beste zerbait ere adostu zuten, hemen jartzen duten horiek, Gran Bretaña, Estados Unidos, Francia, España, eta batez ere bi hauek adostu zuten, Gran Bretaña conservará la estratégica posición de Gibraltar, Londres se mostró inflexible, ya que el control del Mediterráneo era impracticable sin la fortaleza de la roca. Eta orduan, alegia, lehen gerra hauatik egiten zuten asko, Espainiak eta Britania handiak, bakea sinatu zuten, eta orduan, geratu ziren hauek inolako arrazoik gabe, elkarren artean burrukoan etziduelako, jarraitzeko aurrera espioitza plan honekin, eta hemen bukatzen da espioitza historia. Frakaso galanta. Ez zuen, ez da, oinak ere ipini Karronen gure espia famatu honek. Frakaso ikusiko duzu, agian bai, agian ez. Baina egia da alegia, klaro, gure Juan Jose Eluierronek, bere poltsikotik, patikatik, batu inzituela, gasto asko beraren Europar periplo hontan eragindakoak. Eta gauza jakina da, eta dokumentatuta dago, gure gutxua horrela gutxi gora bera geratu zela. Xoxi gabe. Eta xoxi gabe geratutakoan, orduan dator Euskaldunen, izaten bezala, elkartasuna, solidaritatena, eta orduan amentxeatoz bergadatarrak hau salbatzera. Zein zioten bergadatarrek? Nola, dakizekiten oso jaioa eta jakintxoa eta ikasia zela kimikan, ezan, etor zaitez seminariora, gukan daukagu metalurgia eta kimika katedra bat. Eta zatoz, eta orduan antxe eman zioten hain zuzen ere, bere anai Faustorikin batera, postu bat katedratiko bezala, mineralogia eta kimika katedran bergaran. Hau da seminarioa. Berari laborategi ez zegoen hemen, zegoen puskat onutzago, zau da horrela behiratuta hemen udaletxeak ez dute, atzekaldean, aruzkaldea doa behirako dutze eta antxe zegoen etxe batean, zabala etxean zaukaten laboratorium kimikon, eta han egiten zuten lan kimikariek. Laboratorium kimikon hori, ez zen horrelako izango, hau gezurretazkoa da, ez da inundik hartu den hori, baina pentsatzen horrelako zerbait zarra izango zela, zeren eta frantsesek alde inzutenian Espainiatik, Espainiako independentzia gerran, orduan laboratorium kimikon hori, apurtu inzuten dena, txikitu inzuten, eta orduan ez da geratzen handik ezer. Bakarrik harriak, ateko harriak ez da geratzen dira, hortik aparte zerrez. Baina, importantea da jakitea, laboratorioen hori ez zela nola nahikoa.
Eta hementxe dago Nicolas Zorbun, hau da Uppsalako katedradun batek, esan zuena laboratorio ni buruz. Eta esan zuen, es un edificio aparte muy grande y bastante instalado. Instrumentos y metal precioso no faltan. Cuando me hicieron el inventario me quedé gratamente sorprendido, pues no habiendo visto más que los laboratorios de Uppsala y Estocolmo, me atrevo a decir que aquellos no son más que una cuarta parte en comparación con este. Ara nun, bergatarrak ematugu bilbotarra gaela zu. Osea, lau aldiz handio genuzkan laboratorioa Bergaran Uppsala ero Estocolmon baino. Harrigarria, garai hartan. Bueno, eta hemen ze gertatu zen laboratorioetan? Ba, hementxe dago kontua. Hauxe da wolframita, deitzen den harria. Eta hau da wolframato bat burdina eta magnesioarena. Bai, bada, kristal bat da, zuzen ere, eta hemen gure elujartarrek ja zuzmoa zaukaten hartuta elementu berri bat ezote zegoen hemen. Oraindik ezagutzen izena, eta hemen elementu esaten duanean esaten daiz atomo klase berri bat, hemen wolframia zegoen, baina wolframio dago oxidoarekin, osea, oxigenoarekin, burdina eta manganesoarekin dana sartuta kristaloiek egin da. Eta orduan, lana izan behar zen, hori isolatu. Wolframio isolatu, atera metala. Hori egiteko, claro, lana etzen erraza, zaila da, gaur egun zaila da. Alegia, gure kimika fakultateko kimika laborategietan ezin da egin. Ateazaz kontua. Gaur eguneko laborategi nahiko potentea gaula kimika fakultatean ezin da eginan. Hau da, labea behar dielako temperatura oso altuak lortze dituztenak eta ez daukagu horrelako tresneriarik. Beraz, lana etzen inolako uskeriarik, ez da gutxi horik ere. Eta ez barrek hori, gero izan ere, karakterizatu egin behar zen, eman froga kimikoak, alegia, isolatutako hori elementu bat zela, eta ez, ezagutzen zen beste bat. Orduan, konparaketak egin behar ziren beste guztiekin, froga kimikoak. Orduan, kimikan oso jaioa izan behar zen, eta hori bat ziren oso jaioak. Bueno, 1783an, gure elujartarrak, Fausto eta Juan Josek, horrelako zerbait lortu zuten, ez hori, baina horrelako zerbait. Wolframioa. Hementxe dago zute wolframioaren hainbat forma. Zate bateko hemen dago zute purua, kubo bat bezala, eta hemen dago zute, horrelako aga txiki batzuk, non gainean kristaleztatu dagoen wolframioa beroi. Hemen dagoen hori, kolor hori, hortzadarren kolori horrek hori da wolframio oksidatua. Baina hainbat forma dago, wolframio purua lortu dute. Eta hori izan zen sekulako aurkikuntza zientifikoa. Aurkikuntza zientifikoa zein argitaratu egin zen. Eta mentxe dago zute argitalpena Rosak eman zidan bere garaian, eta horregatik eskertuta nago. Izan ere, 1785ean 2 urte beranduago argitaratu zuten hori, ikustu duzuenez, eta mentxe dago. Análisis químico del wolfram y examen de un nuevo metal que entra en su composición por don Juan Joseph, y don Fausto de Luyart, beira nola jartzen zuten amoik izena, de la Real Sociedad Vascongada. Hau da lehenengo horria, artikulu honek 45 horre ditu, bata beste den ondoren, kimika fantastikoa da, erra, marabilloso irakurtzeko. Osa, hau da, igande goizeko edozein zeetan periodiko irakurroaina hori irakurtzen baldin baduzu, egeatuko zaete, segulako goziakin gero paskarien batekiko, zabete ziur. Baina ez bakarrik hori, hain izan zen onoin horatzuna handia, zeren artikulu hau itzuli egin zen, bai ingelesera hementxe ikustu duzue, eta baita frantsesera ere bai. Hau da, mundu zientifikoari berri eman zitzaio, mundu zientifiko osoari, txinera ez, eta hondikan txinoak ez genekien hain aurreatuta zeudenik, eta horrean txinora etzen itzuli, baina bai frantsesera eta bai ingelesera itzuli egin zen artikulu hori. Eta ez bakarrik hori, hementxe jarri egin zuten ja wolframioa taula periodikoan dagoen lekuan, dagokion lekuan, hementxe ikustu, 74 grana. Bueno, hau ekarri dizue bakarrik gogorazteko wolframioaren gainean zintzo den, molibdeno eta kromoa. Eta taula periodikoaren propietate bat, ero mezu bat ere ezateko. Eta mezu hori zer da. Taula periodiko honetan gauzak ordenatuta daude, alegia bai lerroka eta baita zutabeka. Bueno, zutabean daudenak,
Hoiek normalean izaten dute konportamentu kimiko berdina espada antzerakoa, hori nahi du esan. Horregatik daude ipinita horrela. Hala, horren nahi du esan, hemen dagoen titanioa, zirkanioa eta hafnioa konportamentu kimiko antzerako dutela. Beste horren beste esan dezakegu banadio, niobio eta tantalona. Baina baita ere kromo, molibdeno eta wolframioarena. Bukaera dugu. Bale? Bueno, berriz ere, ez bakarrik hori, hemen ikustu duzuet, duela iaz izan zen ez? Iaz, izan ere, Europako Fisika Sozietatea Bergara eta batez ere laboratoriuna ikustu duzuen hemen izendatu egin zuen Europako zientziaren leku historiko bat bezala. Han aitortu egin du erakunde honek, Europan fizikan, zientzian dagoen erakunderik importanteena da, han egin zen aurkikuntza sekulakoa izan zela. Garrantzitsua. Eta horregatik plako eman zioten eta sekulako, ospakizunak izan genituen, Rosak izango dizu horren berri nahi baduzu, berai galdetu, bera da, haren protagonista nagusia izan zen beroi, eta orduan plaka da alegia, laboratorion bertan ipinita dagoen, eta baita semineixoan ere, 2 plaka jarri genituen, jakin genezan non gertatu ziren gauzak. Beraz, Bergara bizitzatzen duzuneaz, eta bizitzatzen zuen Bergara, merezi dau eta asko gainera esate dizu, eta asko merezi dau, joan eta behiratu plaka hori, handao, 2 plaka dukezute, ikusi biak, ez bakarrik bat. Vale? Eta originalak dira biak, ez da bata bestean kopia, biak originalak. Bergan horrelako artista gara ere. Akordo, kopiei originala ditzen diguta. Bueno, ez bakarrik hori, behir hau da, Sir Archibald Howe gonek ere idatzi du poema bat honi buruz. Abentxeago ingelesez, eta irakurtzen nahi dizuet, irakurriko dizuet edo ez. Ez da etilartzu duzuen ez, baina, poema originala mentxe dago, hau da, fizikari oso importante bat, Nobel sariduna izateko izen bere garaian norleian, orain ja, puskate, ikustu duzu, ni baino osarragoa da, eta horre badu meritoa, galanta gainera, eta hone poema bat irabazi zuen idatzen honi buruz, ikustu duzu, at Bergara peaks and fall, the place for which will beat the drum, the Spanish ship brought not just gold, but much more platinum. Bueno, hortxe da, oso polita da, ingelesez sonoritate erra dauka, inor baldin badauka interesik izan diezala eta bialduko dio poema, oso polita baina, eta ez delo, ni ez naiz sartzen hori itzultzera, hori Freddy Paiak erolako batekin dezake baina ni neukez, horretik ez dizu eta euskeraz ipini. Bueno, orduan orain, ja bukatzear nago, wolframia zertako erabiltzen da, denoak izutena, zuzen ere, gure lamparen antzinako orain dena dia LED, fluoreszenteak, horrelako zeetan, horko, dagozaten filamento hori wolframiozkoa zen. Hori Omsranek, hain zuzen ere, invitatu zuen prozedura hori serien iteko. Okurritu zitzaionari lehenengo izan zen Edison. Edison lehenengo hasi zen egiten probakor karbonosko, ikatzasko filamentuekin, eta danak erreitu zitzaizkion, wolframio hartu arte. Zeratik wolframioa? Fusio puntu oso altua delako. Hau da, hori benetan funditzeko 3500 gradu behar dira. Eta ordan, klaro, hori asko da oso ondia, eta ez da hortzen hori funditzea, hor pasatzen den korrente elektrikoarekin. Orduan, hau urte askoan izan zen diru iturri ikaragarria Omsran jaunarentzat, alemana zen alegia honek, eta horren historia oso polita dago liburu honetan. Hau da liburu baten portada, hau da Oliver Sacks, ez dakit goratzen duzuen Oliver Sacks, hau neurologo bat zen, hil zen, por cierto, duela gutxi hil egin da. Eta honek idatzi du neurologiari buruzko oso liburu politak, tituloak, bakizkit, baina esatea, baina bat dagoa zen ere, ikustu duzu, Uncle Tasten, tio wolframioa. Bergan tio wolframioa, zuk esatu duzu, osaba wolframioa, ez? Bergan osaba ez dago dana tio. Eta liburu honetan hain zuzen ere, aipatu ditu bere osabak, wolframio deitzen diena, tungsten deitzen diena, nola egiten zituen berak izan ere olako lamparak. Eta orduan, ze laboratik zuen hortarako, eta deskribapena hor dago, oso liburu polita da irakurtzeko izan ere. Bueno, bitxi gintzan ere, wolframioa oso erabilia da. Eta eraztun bat baino gehiago dago, platinuzkoa dela esan eta wolframiozkoa izatea.
Eta prezioa platinoarena jartzen diote, ez wolframioarena noski. Osea, argibili horrekin ere, jakintza zuek behin, bitxi gintzan, batzutan bitxikeriak izaten direla. Eta bitxikeri hori da, entzuzen ere, wolframioa sartu platinoaren ordez. Baina, goierri nagoenez denoak izute, wolframioaren munduko ekoizpenaren laurdena erabiltzen da itzuzen ere ebakuntza erramintetan. Hantxeak usute broka batzuk, eta broka horiek oso gogorrak dira, da wolframia gogortatzuna ematen dio altzairuari, eta orduan horrek edozer gauza ebagitzen du. Hau da, wolframioa da dagoen elementurik gogorrena, bakarrik diamanteren atzetik. Vale? Bueno. De acuerdo, baina ez hori bakarrik, erabilpen gehiago ditu. Hau da, katalizatzaile bezala erabiltzen da wolframioa ere. Eta katalizatzailea zergatik? Kentzeko, esaten den bezala, umore txarrak. Eta umore txarrak, umorean bitzazu gaza dela. Gaz txarrak kentzeko. Zein da gaz txar bat hemen atmosferan daukaguna? Hau da, nitrogeno oksido hauek. Badabila? Nik ez, bukatu zait. Antxik uzue, hemen dago berriz. Antxik uzue, NO isa, hori da nitrogeno oksidoak. Horiek sortzen dira, izuzen ere, altzari dute nasko eta bar, eta horiek oso txarra irazen, eta nitrogeno oksido horiek urarekin erreazen dutze dutenean azido nitrikoa sortzen dute euroerekin jailki egiten dena, eta gure errekaen azidotazuna igo dute eta arrainak akatu. Hemen hori ez da larria izan, baina Eskozian oso larria izan zen. Horregatik igo da horren beste, orain ez, duela 10 bat urte, horregatik igo zen duela 10 bat urte asko ez, horren beste, salmoiaren prezioa. Hil egiten zitzaielako Glasgowko altzairu gietatik sortutako nitrogeno oksidoak eta azufre oksidoekin urarekin erreakzionatu, ura atmosferan dagoena, euri urarekin, erreketara joan, eta erreketan zozketen salmoiak hil egiten zitzaien. Eta orduan, noski, produkzioa, ekoizpena bera joan zen, eta bakizuten ez, prezioa gora. Horiek kentzeko erabiltzen dien katalizatzailea wolframio esate dute normalean, eta egite dute oso erreakzio bitxia. Eratzen dena da, nitrogeno gaza, hau inozoa da, inokua, ez du inolako eragin egiten, hau oantxe arnazten nahi naiz ni, oksigenoa beste nitrogeno arnazten nahi naiz ni, eta zuek ere bai. Eta gero ura. Ordan, katalizatzaileetarako wolframia oso erabilia da. Eta hau dator beste gauza bitxia, esan dizuet oso gogorra dela. Wolframioa erabili izan da ere, gerra materialarako ere bai. Balen zorro hauek, bala obusak eta olako zeetak, eta honenak dira wolframiozko geruza ero alkandara dutenak. Eta kao, balak baldin badute hori bezain gogorra den beste zerbait jarri behar zaio tankeari. Eta hementxeak guzute panzer bat, panzer naziarena, horiek denak forratuta zeuden, inguratuta zeuden wolframioarekin hauen tiroei aurre egiteko. Eta ordan gerran oso erabilia izan zen. Hementxeak agian ezagutzen ez duzuen zerbait, eta da alegia, Espainian wolframia badagoela. Eta hori da Leon parte hortan. Leon eta Galiziaen arteko mugan, hor dauden mehatzetan, wolframia badago. Eta bigarren gerra denporan, handik atera egin ziren, hemen jartzen da bezala, 4 milioi kilo, 4.000 tonelada gutxienez wolframio. Frankok Hilderri saldu zizkionak. Urrepresioan noski. Hilderrek horrek urretan pagatu egiten zuen. Eta nun egiten ziren tratu guzti horiek? Hementxe, Kanfrankeko geltoki honetan. Trena wolframioekin bete eta joaten ziren Alemania partera, eta Alemaniatik, kasu hortan Frantziatik, Frantzia Alemaniak zeukan okupatua, sartu egiten ziren urrearekin betetako trenak. Oinorrengoan esan zuten ez da, Franco bere oinordekoei utziziela 2 milioi eta piko peseta. Inok ez daki urrea non dagoen. Eta ez du gehiago esango.
Baina jakintzazue, badagoela hortaz ze dokumento batzuk. Eta hemen txipin dizuet 2 liburu. Bata da Rosario Raro honena, Volver a Canfranc, eskerrekoa, eta bestea da Canfranc y el oro de los nazis, Ramon Kanporenak. 2 liburu horretan, izan ere, detailatu egiten dira, datuekin, eta hau novela moduko bada, hau gehiago da saiakera gehiago, eskueko liburu hori, tratu horiek, Frankok eta Hilderrek izan zutena, ez bakarrik Hendaian, han ere egiten zituzten. Eta han urrea zen, izan ere, ordaintzeko moneta. Bale. Bueno. Azkenik, wolframioa bizidunetan, organismo bizidunetan. Beti bezala, ez da, hau da, kimikoa baldin bada, kimikoa zer da, kimikoa zer da, lehenengo gauza, atroxismoa burura, kimikoa toksikoa, ez? Kimikoa toksikoa, hori beti toksikoa da. Bueno, orduan, wolframioa toksikoa alda. Bueno, hemen uste dugu ez dela toksikoa, baina esentziala ere ez da, eta zer da esentziala? Bueno, hau zuzen ere, gure elementoak, atomoak, gizakietan, hau da, humanoetan dauzkate nonbait 3 funtzio, 3 betekizun. Bata da izan ere estrukturala, hau da, aminoazidoak, gure proteina, gure gantzak, azukreak, dauzkagun elementu guztiak, hauek dituz. Eta hauek dira normalen ezautzen dituenak, hidrogeno, oxigeno, organikoak izan genitzakena. Fosforoa energia emateko da, ATP eta horrelakoak dira, ez? Zertu horiek. Gero beste batzu dira, ekilibrio ioniko mantentzeko, zateateko bihotzen taupadak, horiek erregulatuta daude Purkinjeren zeluletan. Eta Purkinjeren zelula horiek horrek ekilibrio ionikoa sortzen dute sodio eta potasioen artean, eta orduan horrek zuzen ere ematen digu gure bihotzari taupada erritmoa. Zuzen ere oreka hori mantendu ahal izateko. De acuerdo? Eta hor dago, sodioa eta potasioa eragienak, eta beste batzuk ere badaude, kloro, magnesio ere bai sartzen da nonbait. Eta gero datoz ikusi hemen metalak izate ditugunak. Eta metalak erabiltzen dialen, esan duen bezala, katalizatzaileetan. Bueno, hemen biokimikan katalizatzaileei deitzen zaie entzimak. Eta hemen entzima hauetan ikusten duzu ez dagoela wolframioa. Begira, badago hau. Zein da, hori? Molibdeno bi hauek, hau da, wolframioaren konportamentu kimiko antzerako dautenak hor daude, baina wolframioa bero ez. Bueno, ikusiko dugu gero puska gehiago zer nahi duen esan horrek. Baina kontua da, toksiko alda. Bueno, hemen txeauk ez dute izana, itxura denez ez, hori izatea, egin diren froga guztia, toxizitate froga guztietan, ematen da, izan ere, wolframiak oso toksikotasun txikia oso urria duela. Salbuespen bat badago. Eta salbuespen bat dago alegia. Hain zuzen ere, badago gaixitasun bat metal gogorraen izenarekin deitzen dena, heart metal disease da ingelesez, eta hau dokumentatuta dago, izan ere, wolframioak hor parte hartzen duela, baina ez da aktore nagusia. Honek eragiten duena da, hain zuzen ere, ikusi hemen dago fibrosi kistikoa birikietan, hau da biriki bat, eta desastre bat ematu, ez dela, horia fibrosi kistikoa duen birikietaiko bat. Nik forenzia ez naiz, Pako Etxeberria mengo balitz, esango liguke, eta zer den, zer esten, baina, itxua denez ez da, biriki normal bat, hori itxua denez, gaixotasun hori duen biriki bat da. Eta orduan, hau sortzeko, wolframioa honako hau da. Begira, wolframioa karbonoarekin batu egiten denean, sortzen da wolframio karburoa. Eta hori material gogorra da, oso gogorra da. Bale, orduan, hone berok ez du ezer egiten. Baina inguruan baldin baldeuka hau kobaltoa ikustu duzuen ez, hamin gertatzen da, eta hau barkatu kimika lekzioa da, Iñaki eta Rosa, eta aspertuta zaduenekin eta beste batzuk ere kimiko batzu badaude. Beira, gertatzen dena da, horlako zerbait, kobalto honek eman egingo balio ero horlako zerbait, ero gure wolframioak, hobeto esan da, wolframioak, kendu egingo balio kobaltoari N elektroi. Eta orduan, kentzen badio elektroiak, nola horiek karga negatiboa duten, beroi geratzen da karga positiboarekin. Ikustu duzu ez, honek bidaia egiten dakoen hemen, pasatzen da hemendik, eta uste ditu N elektroi.
Eta N elektroi horiek atera eten dira hemendik, eta erreakzionatzen dute oxigenoarekin. Eta oxigenoarekin sortze dituzte beste azpian dauden elementu horiek, bain berriz pizten bat zaitau, ikustu duzu O, bi minus, ero OH puntu batekin hor. Hoiek dira, hain zuzen ere, gero gaixotasuna eragitze dutena. Hau dira erradikal libreak. Kosmetika kremetan eta esate dute los radicales libres eta ikusten baldin bauzue, hau etxeira. Bale, orduan kremakin horiek endu dituzue. Bueno, wolframioaren kasuan ez, baina tira. Eta kosmetika kontu ditan ere ez. Kontuak direlako gehien bat. De acuerdo? Orduan ikustu zu, wolframia bero ez da toksikoa. Da hain zuzen ere generatze dituen elementu hauek toksiko denak. Hauek beste hainbat fenomenuetan eta beste bidetatik sortu egiten dira bai. Baina wolframia bere sortzen du. Baina importantea da, wolframio karburua bakarrik ez du egiten, kobaltoa behar du. Orduan bi horiek daudenean bakarrik sortu egiten dau. Bata badago ero, bestea badago, bakarri ez da sortzen gaixotasun hau. Bale? Bueno, hau horrela izanik, onurak ere izango ditu wolframioak. Eta hementxe dago, gauza nahikoa kuriosoa niretzat gutxienez, ikusi ezazue zeintzu diren onurak gizakietan. Eta hementxe izango izuet batzuk, esate bateko daude, hiru mailatan ipinita. Hau da, oso eraginkorra, nahikoa eraginkorra, eraginko xamarra esango nezak hemen, eta azkenean ez du influentzerik. Bueno, oso eraginkorra omen da, ikusten zezuetako alitosiarek dako. Hori da, hauan guztoero usaitxarra eukitzea, ez? Oso eraginkorra da ere bai, tripatako, ultzeretako. Eta oso ona da, bixamonan dako. Abentxeago, Hanover. Amentxeago, haizu, ala esateu. Orduan, wolframioarekin, desde luego, aurreko gauan, kristunak egin, eta gero horrekin trago bat hartu, eta ala, berriz listo. Bueno, eraginkorra da, beste hainbat gazuen hartan ikustu duzu, hemen ubeldurak, bruixez, kanzerrentzako, ez du ze kanzer den esaten, esateko hemorroidez, hemen ikustu duzu, esate baterako, obesitatea, sinusitia, eguzki erredurarentzako, eta bar, ikustu duzu, nahiko, en fin. Ez dut uste oso zientifikoa denik hau, baina argiteratuta dago, eta hemen txago zute zein den liburu, hor txago zute, zein zito osoa eta zein den kapituloa gainera. Baina, liburu egileak ere bereak azateko kontuz, ez daudelako inolako ensaio kliniko sistematikorik eginda honi buruz. Beraz, hau oso duda mudatan hartu behar da. Baina, hau baino importantea dagoen etzako nola bukatzen duen esaldia, esanaz, egileetariko batek eta beraien lagunek hainbat urtetan egindako esperientzia propioengatik esan dezakete oso pozik daudela. En fin, ikusten duzu, esaten bezala paperak edozein gasa batatzeko. Hori liburu zientifiko batean dago argitaratuta. Ikusten duzu, bueno, hemen hauek hainbat urtetan egon ziren edaten 0,2 mikromolekular sodio bolframatuzko disoluzioa 10 mililitro egunean. Eta itxuan oso ondo jantzitzaien. Bixamonak ez zuten euki inoiz. Bueno, honekin bukatu dut. Eta orain zuen txanda da. Eskerrik asko.